Kaixo, bideo honetan berreketekin eragiketa batzuk egiten ikasiko dugu. Demagun, bi ber hiru, bider bi ber bi eragiketa egin behar dudala. Bi ber hiru izango da, bi, bider bi, bider bi. Hau da, bi ber hiru. Bider, bider. Eta orain bi ber bi, edo bikarratu. Eta guzti hau zer da? Bi ber, bost. Bost aldiz agertzen dalako bia biderkatzen. Bai? Konturatzen bazarete, begiratu, oinarriak berdinak dira. Emaitzaren oinarria berdina da. Zer gertatzen da berretzailekin? Hiru gehi bi, bost. Orokortu dezagun adibidea eta atera dezagun formula bat. Bider, a ber m baldin badaukat, konturatu zaitezte oinarriak berdina direnean, esan dugu emaitzaren oinarria ere bai berdina izan behar dela. Eta zer egiten dugu berretzailekin? Berretzaileak batu egiten ditugu. Hau izango da gure formula. Zelan aplikatu? Goian egin dugun adibidearekin. Hiru ber hiru, bider hiru ber lau, izango da. Oinarria berdina dira, oinarri berdina. Berretzaileak zer egin behar ditugu? Batu, hiru gehi lau, zazpi. Eta bukatu eginda. Demagun orain ariketa hau daukagula. Bi ber bost, zati bi ber bi. Egingo duten lehenengo gauza da, zatikieran adieraziko dut. Goian, bi ber bost. Bi, bider bi, bider bi, bider bi, bider bi. Eta behan, bi, bider bi, bikarratu. Bai? Orain, bi zati bi, bat. Bi zati bi, bat. Beraz, geratuko zaigu. Bat, bider bat, bider bi, bider bi, bider bi. Ados egongo zarete, hori dela bi, bider bi, bider bi. Berdin, bi, ber hiru. Ze ondorio ateratzen dugu? Oinarri berdinak, emaitzaren oinarria ere bai berdina, bi. Baina kasu honetan berretzaileak, bost, ken bi, hiru. Hau da, zatitzen dagoenean, berretzaileak kendu egiten ditugu. Nola adierazten dugu hori formula batean? Oinarriak berdinak direnean, emaitzaren oinarria ere bai berdina. Eta kasu honetan zatiketa daukagunez, berretzaileak kendu egiten dira. Eta hau izango litzateke formula orokorra. Beste adibide bat egingo dugu. Adibidez, hiru ber sei, zati, hiru ber lau. Oinarri berdina, eta berretzaileak kasu honetan zatiketa daukagulez, berretzaileak kendu egin beharko ditu. Sei ken lau, hiru ber bi. Egia da, pausu hau saltatu dezakegula. Ipini dezakegu zuzenean, hiru ber sei zati hiru ber lau, berdin hiru ber bi. Hau da guztia. Gero arte.